Iritsi da etorkizuna. Autoegalariak, robotak, oporretan, ilargira. Beno, gauza hauek ez ditugu oraindik ikusi, baina... Etorkizunean gaude. Eta euskara ere etorkizunean dago. Komunikazio ohituretan aldaketak. Inteligentzia artifiziala, gizarte eleanitzak. Galdera berriek erantzun berriak behar dituzte. Nola garatzen da aniztasunean eragile eta erreferente izan nahi duen hiztun komunitatea gizarte digitalaren garaian? Nola ostia biziraungo du euskarak? Aurrekoek egindako lana kontuan hartuz. Kontutan hartuz eta bide berriak irekiz. Nola? Batera espero ez zenituen horiek elkarrekin lanean jarriz. Ausardiaz. Experimentatuz. Akatzak eginez. Akatzek aurrera egiten laguntzen digute. Zirikatuz, entzunez, harremanak sortuz. Izena duena, bada. Bada posible.